Kaixo, eta ongi etorriak iratzar kafeak egitasmoaren atal berri batera. Eta gaurkoan memoria izango dugu hizpide eta horretarako, bueno, ba, esparru honetan gabiltzan bi kide gaude, Pilar Garaialde, Egiari Zor Fundazioko kidea eta ni neu, Lander Garcia, Martxoa Kiro Elkarteko kidea naiz. Eta gaurko asmoa da iraganeko memoria etorkizuneko kontakizuna eta gaurko borroka izenburupean hausnartzea kontakizunaren leian eta ideian eta bizkat nolabait nunbaitetik hasteko memoria neko eremu bueno, korapiltsua bada Euskal Herrian eta uste dut interesantea izango dela lehenik eta behin bizkat kokatzeko edo aurkezpen bezala ba, egitea ariketa bat aurkezteko zergatik gauden eremu honetan lanean, ez? Uste dute bizitzan gertatzen dela askotan eta memorian kontuan bereziki nola eremu pertsonaletik hasten garen ba, historia familiarra edo esperientzia pertsonal batetik abiatuta eta nola batean jabetzen gara dimentsio politiko edo herri gisako dimentsioa duen zerbaiten aurrean gaudela, ez? Nire kasuan adibidez hasi nintzen nire historia familiarra arakatzen, ba, frankismoak bortizki kolpatu zuen familia batean jaio nintzelako, Birraitona fasistek fusilatu zuten Argantzunen, Arabako herri batean, nire amaren osaba Ezkabako ihesaldian erail zuten, eta oraindik dago desagertua, bitartean nire aitona egon zen ez dakizen bat gartzeletan, eta kontzentrazio esparrutan, eta meitu zuen Kanariasetan frankismoaren esklabu gisa. Gero nire gurasoei egokitu zitzaien bere garaiko borroketan ibiltzea eta martxoak iruko sarraskian amaitzen den greba prozesuan egon ziren Gasteizen mobilduta eta oso harreman zuzena zuten herrialdeko batekin. Eta gauza horiek guztiak arakatzen edo dokumentatzen ari nintzenean, ohei, eta bi eta hiru urtekin, batean Guardia Zibila agertu zen nire bizitzan eta nire kuadrilla erdia atxilotu zuten. Lagun minak torturatu, espetxea, dispertsioa eta bar, eta politizazio momentu horretan nengoela, eta nire memoria represibo hori familiarra rakatzen nengoela, batean ikusi nuen, ez, nola soka luze baten, ez, kate begi berri bat besterik ez ginela, eta horregatik hasi nintzen memoria ariketa hori egiten dimentsio politiko eta herri gisako dimentsioa, nolabait, abia puntu pertsonal batetik, ez? Eta uste dut ariketa hori eremu honetan mugitzen garen guztiok izan dugula, ez? Eta uste dut Pilarrek zuk ere orako, ez, ariketa bat izan edukiko zenula, ez? Ibilbide hori nolabait, ez? Bai, bueno, pixka bat esaten duzun honetan zenbateko garrantzia duen iragana ezagutzeak kokatzeko zure burue eta zure ingurue. Gaurko egunean, ez da? Eta hau izango da gainea etorkizunera begira, burrengo belaunaldiek guk orain biziguna ezagutzea komeniko dute jakiteko kokatzeko baita ere, ez da? Soka bada, esaten duzu bezala. Nik ez dakit hola zehatz esateko modunez, hau izan zen era bat garbi jabetu arazi zitena, zertarainoko garrantzie eta zertarainako importantzie duen errelatoak eta errelatoa nola erabiltzen den interes politikoetan, ez da? Eta gauz kolektibo bat bihurtzen den. Nik esango nuke Burgosko prozesua izan zela, momentu bat, nire aitaren lengusua epaitze zuten, bere bikotea ere bai, gaina heriotz zigorra eman zioten, eta orduan, La Unidad eta La Voz España eta medio horiek zeuden, horiek zertako balio zutela bagenekien, gezurra esango zutela bagenekien, nik orduan 13 urte nituen. Eta biltzen ginen, auzoko baten etxen, badanak ja falduta eta pronto, Radio Paris entzuteko, haiek zeukaten irratian hobeto entzutezalako, eta jakiteko zer gertatzen ari izan, ez da? Zergatik hemen kontakizun hori bagenekielako etzala egia, ez? Eta orduan esaten zutenen el dictador Franco eta el general Franco eta impresionatu egiten zizun, ez da? Gugendeken guri eskolan sartzen ari zitzeguna beste gauza bazen. Eta horre danak, nolabait eraiki du nigan
kontzientzi bat eukitzea eta jabetza bat eukitzea, zein importantea den memoria, eta gainera ze dimensio politikoa dun, eta bai. Ba, guk ere badugu ardura bat gainera horretan, ez da? Ba, gurea transmititzeko eta gure errelatu eukitzeko eskubidea eta hori den. Dago kontu bat, bueno, askapen prozesu guztietan, ez, memoriak garrantzia, izugarriko garrantzia duela memoriak, nolabait, bueno, konturatzen zelako kolektibotasun edo borroka baten, aipatu, zoka horretan, ba, bueno, aurretik zu baino jende bat egon dela borroka berdinetan, eta gero irakaspenak hartzen dituzula aurretik gertatu diren gauzetaz, egungo, esaten dugu askotan, ez, memoria tresna bat dela, ez, orainan, bueno, lan egiteko, lana besa bat dela, iragana ulertzeko, etorkizuna nundi jo jakiteko, ez? Nolabait, gaur egiten duguna, ba, etzi memoria izango delako, ez? Eta irakaspen bat izango delako hori egiteko, eta claro, orduan, arazoa da kontakizuna horretan, bueno, ba, gatazka bat dagoela, edo talka, eta korapilo asko daudela, hori interes politiko guztiak daudelako, eta hor, gatazkaren, bueno, gatazka hori esladatzen dela memoria edo kontakizunaren horretan, ez? Nola kontatu, noiztik, nola egin, eta, bueno, eustet, ja, pizkat, korapilo batzuk ere, ba, ikusi daitezkela, eta Euskal Herrian oso, memoriaren auzia oso salbuespen egoera batean dago, izan ere oso parametro bitxietan, nazioarteko beste gatazkekin alderatuta, bueno, Euskal Herrian gertatu dena edo gertatzen ari dena, ba ez da oso alderagarria munduan zehar egon diren beste gatazkekin, eta hori nabaritzen da memoriaren borrokan, ez? Nik adibide gisa aipatuko nuke, ba, diktadurarekiko, diktadura frankista aipatu duzu, Franco diktadorena, eta interesantea ikustea egun nola ba, erakunde publiko batzuk, ba, Eusko Jaurlaritza adibidez, nola zatitzen duen diktadura euren memoria politika publikoetan, nola zatitu duten diktadura, adibidez, eta esaten dute, eta hori Gogora Institutuak egiten du, eta hori oso bitxia da, esaten dute memoria historikoa, 1960garren urtera arte, eta oso data aleatorioa da, ez frankismo erdian, eta 1960garren urtetik aurrera, oraintzuko memoria reciente esaten dute. Orduan, diktadura zatitzen dute. Eta ja horren arabera, ikusten ditu gauza oso arraroak, adibidez, 1936ko gudariak eta milizianoak armak eskuak hartutan fasismoaren aurka aritzeko, hori oso ongi dago, eta hori eredua da, eta monumentuak egiten dizkiete, eta gero ez dute zehazten noiz arte zilegitasun edo armen zilegitasun hori fasismoaren aurka borkatzeko dagoen, eta gero ez dakitzen bat norabide aldaketa egiten dituzte, baina diktaduratik atera gabe kronologikoki. Eta ere munduan zehar ez da gertatzen. Eta horregatik uste dut, importantea dela ikustea nazioarteko ikuspuntu bat ematea horri, ez dakit, Hegoafrikako diktaduran, Portugaleko diktaduran, Ameriketako Argentina, Chile, Uruguay, ez dakit, ez da ematen diktaduraren zatiketa hori, hemen gertatzen da oso gauza bitxi bat. Segunetan hil zaituen poliziak, bueno, ba, igual dekreto batean sartzen zara, edo segun eta egutegiaren horria, ba, igual beste lege batean, edo igual ez batean ez da bestean, eta hori munduan zer ez da gertatzen. Baina, claro, hemen daukaguna, edo genealogikoki hasiera arazoa da, 1936ko estatu kolpetik aurrera, inoiz ez dela egon apurketa bat fasismoarekin. Hemen erreforma austura dikotomia hori, badakigu erreformak irabazi zuela, eta austurarik frankismoarekin, austurarik egonez denez, austura demokratiko bat egonez denez, ba ez daude horrelako memoria politika apurtzaileak fasismoarekiko, ez daude gatazkaren ondorioen interbentzio integral bat, baina ezki Irlandan badago, baina Ostiral Santuko akordio bat egon zen, ezke Portugalen badaude, baina Portugalen austura demokratiko bat egon zen diktadurarekin,
Hegoafrikan baita ere, Argentinan, Txilen, Uruguain, epaiketak egon dira diktaduran giza eskubideen urraketak egin dituzten horien kontra, eta memoria politika purtzailea daude. Hemen ez dago horrelakorik, eta gainera dago beste diskurtso bat hegemonikoa izan dena justifikatzeko erreforma hori eta barez. Orduan, dizut, arazoa dugula memoria ulertzeko eta periodizazio arraro hori, diktadura bat zatitzea hori munduan zehar ez da ematen, eta horregatik ikuspuntu hori eman behar dugu ulertzeko, ze salbuespen egoeran gauden, baina gero, niretzat arazorik bortitzena edo da apurketa demokratikoa ez dela egon frankismoarekin. Eta horrek gatazka politiko armatua eskolarian elikatu egin zuela, eta hori ere isladatzen dela kontakizunaren edo memoriaren leia honetan, eta memoria lantzeko dauden arazo guztietan. Baina betianik egon da kontakizunaren leia hori, ez aipatu duzuna, nola eskolan gauza bat esaten zizuten, eta zuk kalean edo reteten beste gauza bat ikusten zenuen, ez? Baina niretzat, gakoa dago hor, apurketa demokratikorik egon ez denez, ba, hori isladatzen dela eremu guztietan, ba, askatasun demokratiko guztietan, baldintza politiko ezberdinetan, eta memoria arrontan ba, pila bat ikusten dela, gakoa hor dagoela. Bai, bai, bai. Bueno, beti onda botere politikotiken bere kontakizun ofiziala inposatzeko alegina eta bueno, bide oso markatu ez. Atzera begira jartza belmagea, Nafarroko erresuma, beti esan ziguten, borondatezko anexioa, bueno, esan ziguten, ero, irakatsi ziguten, ez, anexio bat izan zela, eta konkista bat izan zenean, ez da? Osea, que, claro, eta gero, 1936koa, ba, gerra zibila ditzen diote, esan beharren, zera, este, sublebazio fasista bat izan zela, ez? Eta horrekin, ba, garbi utzi beharren, 1936koa izan zala, golpe militar fasista esan duten bezala, eta gobernu demokratikoki, demokratia eta legal baten aurka joan zena, ez? Ba, pintatu digute bestera batea. Gero, baita ere, ba, horre esaten duzunen, ez da, ba, zatitu egiten dela, ez? Nik ez dakit zertaino dan inozua hori, ez? Ez dut uste nik ere ez. Inozotik ez dauke ezer. Zeren, bueno, alde batetik ba, pentsa, 1975 hiltzen da Franco. Baina, klaro, erreforma egiten da. Esan dezun bezala, ustura demokratikorik ez dago hor, ez da eduki nahi. Oso garai odoltsuak izan ziren haiek, ez? Gauzasko gertatu ziren, erreforma inposatu nahi izan horretan, ez da? Eta aukerarik eman nahi izan ezan horretan. Eta gainea, boterea, denbora guztin saiatzen da bere bertsio ofizial hori, bere kontakizun ofizial hori, ba nola baite engrasatzen, dazeatzen, bere momentu eskotako legitimazio falta hori tapatzeko, ez da? Zergatik, horiek elikatzen ez baldin badute, agerian gelitzen zaizkie trapu zikin asko, nahi? Eta etzaie komeni, ez? Eta gainea, ba, nik esango nuke hor zatiketa hori egiten duenen 1960-en aurreakoa, bueno, ditun ondorio guztikin, esan dituzun bezalako ondorio horiek danak hor daude, baino gainea, ba, azaldu nahi dute, ez dakit nik noraino, ez? Ba, diktadura, osea, gero gertatzen denak, diktadura horrekin zerrikusik ez baluke bezalako itxure eman nahi, nolabait, ba, konexiorik ez balute bezala, ez da? Orduan, gero sortzen den borroka konkretu bat, diktaduran aurkakoa dala esaten bada, ba, hausten zaie, beraien kontakizuna gero gokoa, ez? Eta ba, alegin hortan, demora guztin, beraien kontakizuna inposatzeko alegin hortan, ez da? Eta horrebeak, zerren, laizter, 50 urte izango dira Franco diktadore hiltzela, ez? Eta
ez da orduko kontua bakarrik, eske momentu honetan ere, ba, batzutan esaten dute, el pacto del 78, la constitución del 78, ez dakiz zer ez. Ez dute esaten frankismoa jarraitu zula. Suárez bea, bueno, horren ari ez Navarro jarri zuten gainea, presidente. Bai. Osea, ez, baina Suárez bea ere frankismoaren zera, gizon bazan, ez? Baina eske gaur egun ere ez dute esaten horrek jarraitu zuela, era garbi batean. Ez? Eta hori izkutatu nahiak berak erakusten du nik uste dut, ba, momentu honetan dauden baldintza demokratikoak gutxienez zalantza jartzekoak direla. Gutxienez, eh? Hai. Eta hor hitz egiten denen bortxa edo biolentziaren kontakizunaz, barik uste dut hitz egin behar dela baita ere, kontakizun horrek duen biolentziaz, ezta? Zergatik, ba, zenbat bortxa indarkeri hori jasan duenak izkutatu nahi dituzte, existituko ez bagina bezala, ez da? Eta, bueno, ba, nik uste horrek agerian jartzen dula bai, dena den, nun gauden. Nik uste hor, frankismoaren inguruko tabu asko apurtu direla azken hamarkadetan. Nire belaunaldian gu claro, jaio ginen trantsizio eredugarri eta baketsu horren semea gara eta diskurtso hegemoniko bat egon zen horren inguruan. Egia da Euskal Herrian bueno, autu apurtzaile horrek izan zuela ba, indar gehiago estatu espainiarrekiko alderatuz, baina diskurtso hegemoniko bat egon zen ba, trantsizio hori legitimatzeko, frankismoaren inguruko gauzak ezin zirela itzegin, hori buruz ezin da itzegin, zauriak ezin dira ireki, gure belanaldia horrela ezitu gintuzten ez. Diot, sistemak ba, hildo horietan mugitzen gintuen, eta, claro, badaukagu jai, perspektibarekin ikusten baditu gauzak, azken 15-20 urtetan gauza asko aldatu dira zentzu horretan eta ikusi ditugu bilakaera batzuk. Nik uste dut frankismoaren inguruko tabu asko apurtu direla eta bueno, hasi zirenean desagertuak berreskuratzen, errepresio frankista argira ateratzen, herri eragileek bultzatuta. Gero azkenak beti erakundeak dira gozauetara heltzen, ez? Baina hori da baldintza batzuk sortzen direlako eta niz eta azkenak etorri diren, bueno, badago horren argazki bat nun oso zaila den egungo Euskal Herrian bueno, badago oso gehiengo politiko absolutu bat frankismoaren krimenen salaketa egiten duena badaude sektore fasistak eta egongo dira, bai Euskal Herrian arrisku ere badago, baina orokorrean diot badago ja diskurtso bat oso hegemonikoa dela egun frankismoaren krimena zalatzeko, inork ez du zalantzan jartzen hobi komunak berreskuratu behar direla eta desagertuak berreskuratu behar direla, politika publikoa daude horren inguruan. Claro, gauza horiek duela 25-30 urte zinezkoa ziren, hegemonikoki ezin zelako frankismoaren meloia ireki. Orduan, adibidez, gaurko gazteek topatzen duten argazkia frankismoarekiko, diot, diskurtso ofiziala, errelato hegemoniko ofiziala da errepresiatu frankistak omendu behar direla, desagertuak berreskuratu behar direla, memoria lekuak seinalizatu behar direla, txosten ofizialak egiten direla frankismoaren errepresioa azaltzeko. Eta hori bilakara bat egon da horretan. Eta gainera, nik gehituko nioke trantsizio eredugarri eta hegemoniko salduna izan ziguten hori, orain gero eta zailagoa dela hori diskurtso hori mantentzea, eta bueno, nik Gasteizko martxoaren 3ko konturekin oso agerian dago, eta orain badago horrelako kontsenso bat Gasteiz osoan, inkluso aurten Alderdi Popularra etorri da monolitora lorea jartzera. Horrek irakurketa politiko bat ere eskatzen du. Zer gertatu da
47 urtez adibidez Gasteizko kasuan, baina ez dut adibide honekin ulertu daiteke ze bilakaerak egon diren transizioaren errelato hegemonikoa apurtzeko, ez nola mila zatitan apurtutako ispilu batean dela ja transizio baketsu eta eredugarri horren historia, eta ja, gero eta jende gehiago nahi duela egon argazkian. Eta duela ezain beste hori ezinezkoa zen. Eta poliziak erahildako lagunak omentzen eta gogoratzen egotea Alderdi Popularra, hori ezinezkoa zen. Eta hori gertatzen ari da Gasteizen, eta beste eremu batzuetan nolabait trantsizioa frankismoarekin gertatu den bezala, orain diskurtso hegemonikoa dela, frankismoaren krimen aurka egotea, horrek ez desan nahi fasista daudela eta Espainian bosen duen zea eta diskurtso frankista berritzaile bat dagoela eta bar. Euskal Herrian gehiengo absoluto batek eta oso deseroso sentituko zara edozein sektore politikotatik argazki hortatik kanpo. Eta gertatzen ari da frankismoarekin gertatzen ari zen bezala trantsizioko biktimekin ere bai. Hau da, orain ja lortu da 36ko biktimekin bezala 76ko poliziak erelako bitenekin bezala, erakunde, PNV, PSOE dauden erakunde horiek, impunitate sistema bermatu zuten sektoreek, egotea eta biktimaien eskubideak aldarrikatzea eta bar. Osea, hor, zain dut, perspektibarekin ikusita, lorpen edo aurrerapen batzuk egon dira, jatorrizko eskema beste bat zelako da, jatorrizko eskema zen, elite frankistaek zuzendutako erreforma bat, eta badago hor euren arteko beti ez, batzuk frankista moderatuagoak ziren, beste batzuk ez hainbeste, ez dakit, baina hor badago olerki bat, ez dakit, Roque Daltonek esaten zuen, ez ahaztu, fascisten artean, el menos fascista, tambien esun fascista, osea, da, frankisten arteko kontu bat izan zen, eta ematen du askotan, ba, ez dakit, Fraga, Blas Piñar, baino, ez dakit, progresistagoa zela edo ez. Ba, ez ahaztu, frankisten artean, frankista, ez dakit, motelena, frankista zela ez, eta hori, orduan, erreforma prozesu hori, frankistek elikatu zuten, monitorizatu zuten, nola behiteko prozesu, frankista, konstituyente frankista bat izan zen, da, konstituzio bat egin zuten, 1978an, bale, ados, baina frankiste monitorizatua. Eta horrek bazukaten, parametro batzuk nun impunitatea zen, frankista guztien impunitatea zen ardatza, eta gero sistemak elikatu zuen impunitate eredu hori, eta horretan, egon gara hamarkadaz, eta orain pizkanaka hori joan da dezer ikitzen, ez? Eta perspektibak ikusita uste dut frankismoarekiko gauzaiek gertatzen ari direla. Bai, ados, bai. Baina orain diken ere, ez da, eta bueno, ez da gehiagit ematu nahi honetan, baina orain diken ere, saldu nahi digute la transizion demokratika deitzen diotena. Hau da, Frankoren erregimena horrekin moztu balitz bezala, bai? Estamentu guztiak hor jarraitu dutenen. Eta oraindiken asko badaudenez, eh? Eta igual frankismoan aktiboa zien, oso aktibo zien pertsona beraiek ja hil dira eta ez da zergatik bat ilitena biologia, bai. Biologia buroa delako, bai? Baino osea, eske gauza asko daude eta saldu nahi digute egontzela austura bat eta etzena egon. Oso ondo esan duzun bezala, ez da? Eta ordun, ba, bale, frankismok bati bat lehenengo urteetan, ez? Izandako fusilamendu kunetatan dauden hoiedanak hori ja oso asumitua da eta nola baita zegoen bildur ikaragarri hura ere joan da gainditzen, pentsa zenbaitek oraintxe esan dula bere haiek nola kontatu zion alako zuhaitz ondo baten haren ingurun zeudela gorpuzkinek zerkatei biak ikusi zutela, ez? Ba, hortako pasaber izan dute hori gertatu zenetiken 60 urte. Ez? Edo 70. Ez? Bildurre ikaragarri ezalako eta hori nolabait gaitzen jun da
eta gainditzen joan da, lan asko egin delako, pedagogia asko egin delako, eta horrek bere frutuak eman ditudelako, efektibamente, ez? Baino, adibidez, amnistiaren legea, ez da, esaten da amnistiaren legea, bale, ba, orduan, zeak kartzelan zeuden ba, preso politikoak, ba, amnistiakin kalera atera ziren, bueno, hori edanak, tribunal faxista batzuk kondenadutakoak ziren. Baino, osea, faxista bereiek egindako danak inorretzegoen kartzelan, inorretzegoen kartzelan. Inorretzegoen. Orduan, eta saldu ziguten, ez dakiz zer balizu zela. Berez zanen impunitate osoa ematea lehen gertatu zaren guztiri. Eta impunitatea bakarrik ez, isiltasun osoa. Ez da? Eta gero, hor zatitzen duten irugoiekin, ba, badirudi, azaldu nahi dutela, egondan, borrokak eukidun atal armatu hori, ez dakit, osea, ontsio beltza balie bezala sortu balira bezala, ez da? Ez? Nolabait tapatu nahi da, zerk eragin zuen borroka guzti hori eta borrokak eukizitun forma desberdin hoien azaltzea, ez da? Nolabait desligatu nahi dute. Eta horrekin, ba, sortu nahi da, errelato gezurrezko berri bat. Ez da? Bueno, berri, bueno, bere jentza zaharra dena, ez? Eta, bueno, genditzen ari da, gero eta horregiten nahi da lan guztikin, bertsio ofizialak erortzen ari dira, torturarena, adibidez, hain dela urte batzuk, eta ez di urte gehiegi, bueno, ezkenik urte asko azket. Baina, bueno, esan nahi dut, ez, urte batzuk badiraia, Euskal Herrin jendek oso garbi daukana torturatu egiten dela, baina egontzen denbora bat zalantzan jartzen zutena. Egin bertsio ofizialak nola esaten zuen, ez zela torturatzen, ba, hori zalantzan jartzen zen. Eta ondo diozun bezala, estatuaren biktima garenok, ez da? Edo biktima, gure zenide biktima izan direnak, torturatuak zen, hori edanak azaleratzen eta bertsio ofizialak nolabete erortzen ari dien eran, gainditzen nahi da beste relato bat, baina asko dago oraindik egiteko. Eta gainera, barkatu, gainera, memoria apurtu nahi horrek gauza asko ditu. Eta era askotakok, adibidez, zer egiten dugu bi autonomiatan guk. Batetiken hiru probintzia eta bestetiken Nafarroa. Hor galditu nahi nizun, Egiari Zor Fundazioan nabaritzen duzuen hori sintonia ezberdina, segun eta ze kasurekin, lantzen duzuen, adiz, duela gutxi Murgi eta Senkiren kasua 72koa denez, ba izan dira bi kasu Eusko Jaurlaritzak onartu dituela eta egin duela akordako keinu ofizial bat, baina beste eta ez oso kasu antzekoak egon daitezke data hurbilagoetan, baina ia nabaritzen duzuen horrelako sintonia ezberdina eurek markatzen zatitzen dutela inbeste giza eskubideen urraketak. Segun eta ze urtekoa den main gaineratzen duzuen kasua, ez? Ba, tratamendu ezberdina dutela, ezea, hori nola bizitzen duzuen Egiari Zorren, edo? Ikusi beharko da dauden hoiedanak ze ibilbidea eramaten duten, ikusi beharko da. Dai. Baina, bueno, ba, por ejemplo, aipatu dituzuen hoiek, ba, oso importantea dira. Eta lortzen diren, nola esan, zea, garaipen txiki horiek, ez da, memoriaren egia azaleratzeko garaipen txiki horiek, ba, individuala direla badiru diere, azkenen balore kolektiboa badaukate, ez da. Behi horretan, nik oso ados nago horrekin, garaipen txikiak aldarrikatu behar direla eta gizarteratu, baskotan ematen duelako ez dela ezer lortzen, eta gauza txiki pila lortzen ari dira, eta gauza horiek ospatu eta aldarrikatu behar dira. Aipatu duz ere bai, eta niretzat oso interesgarria da puntu hori, torturen txostenak orain gutxi atera direla, eta ofizialtasun bat ematen ari zaio, bueno, orain arte, komentatu zuen, negazionismo hutsa zegoen torturen inguruan, eta batean bizigarrelako piramide batean, egazan digutela, ez dena gezurra zela, eta batean ja jaitsi gara maldan, eta ez hori jende guztia zekien. Osea, nola pasatu gara, ez? Hau gezurra da, eta hori bai, jende guztia zekien. Hori gertatzen da hori,
Eta interesantea iruditzen zait torturarena, porque 1978ko konstituzio frankista hori sortzen denean, eta horrek markatzen du, hemendik aurrera demokrazia, ez? Hemendik aurrera dena gauzak aldatu dira, eta bar. Eta hori erreforma eren estrategia bat izan zen. Baina tortura txosten hauek gainditzen dute, ez? Mugarri, ustezko mugarri hori, eta ikusten da, 78tik atzera eta bereziki aurrera, ez? Ba nola, ez? Egon den giza aurraketa esku sistematiko hori, ez da. Horrek lagundu dezake, uste dut, osotasun batean, memoria era integral batean ikusteko. Baina gero, uste dut ere, horrekin, eta imaginatzen dut zuek gehiagri zorren sumatu zuela, horreko estrategia aldaketa bat, duen bat batean pasagarela negazionismo hortatik, eta ez bakarrik torturarekin, ere bai gerra zikinarekin, edo estatu aparatuek izan duten, 80. hamarkadan eta ondoren izan duten lotura hori ez gerra zikinarekin, eta bar, pasagarela negazionismo hortatik, orain, ba, duela gutxi Barrio Nuevo, edo Bellokek eta hauek, duela, beste, ari dela beste mezu batekin, ez de, bueno, bai, egin genuen, baina egin genuen gaitz handiagoak saiesteko, ez, horako, mezu bat ari direla kolokatzen, ezin dutela, itzaletik argira ateratzen ari den errepresio guzti hori, eta hor egon dena, eta horrein, nolabait, argira ateratzen da, eta ofizialki bai estatzen ari da, bai torturarena, eta garrazekina, eta hainbat eta hainbat gauza, ezin dute hori ezkutatu, eta aldatu dutela, ez dakit, impunitatea ere osoarekin dabiltzerako, hori ere jabetzen dirako, izango da. Baina beste mezu bat kolokatzen ari dira esanez, bai bai, egin genuen, bai bai, egin genuen. Baina egin behar genuelako edo, horrelako, ez, nabaritzen ere, horrelako bilakaera bat, ez? Ez ki, hor komentatzen aizean gauzetan, gauzaba baino gehiago daude, ez da? Bueno, bateriken, pentsa, egun batetik bestea, oza, gar gauen fasista oheratu, eta biharro izan, demokrata esanatu. Hori gertatu zala sinistarazi nahi izan ziguten, ez da? Torturaren kasuekin, ukaratzen nahi zirenak, ezke behin Ibakek egiten duren hori dana, ezke ezin dute ukatu. Ezin dute jarraitu lehen ukapenen, zeren gaine hortako jendarteare pixkanaka, ba, gero eta alakona ezagutu, bestena ezagutu, beste ikusi. Ez dakit, Unai Romanon arpegie, ezke hoi tapa ezin eda, ez? Jose Arregina, ez? Eta orduan, batzuen zalantzatatiken, ja gehiago esatea, ba, hau hola zen, eta gero beste ikerketa horrek, ba, parametro zientifiko guztikin jarraitu den horrek, ezkei kontesta ezin eda. Orduan, ametu eman behar horri, ez da? Gero, baita ere, klaro, hor apurtzen nahi die, zenbait bertsio ofizial, eta lengoak igual ez du gehiagi balio, momentu baten Rafael berak esaten duen telebistan, la verdad que vale, es la verdad judicial. Hoi, es la que me vale. Ah, bai, ose, ze judikatu urakin. Ose, tribunalak, azteko, etortzen zen, zein juzgatu dituzte, zein investigatu dituzte, zein egin diote jarraipena, ez da? Baina, alako bat, Audientzia Nazionaletik enpasa, txikitutako gorpuz bat, han juezan aurren jarri, eta juez horrek etzun ez errikusten. Edo mediko forense horrek etzun ez errikusten. Ez? Bale. Eta, bueno, ari egaldu gabe, ba, egon da momentu bat, isilik ondutena, gero ezintzutena zenbait gauzta bat, torturarena, beste ekintza askorena, ez da? Zenbait ejekuzio sumerizimona bat eta beste. Baina guain paradigma aldaketa badago. Badago, bai. Bai. Eta orduan, zenbait, baina izan itzen. Ba, segundo barinera, nik zehatu nun. Larretxea, ezke larretxea tipa ondi esan ezin izan. Baina erdi, gainea, ze modutan, ze modutan esan ere, ez? Belokek esaten dula, nik proposatu nun tipo hori generala izatea, Galindo generala izatea. Torturatzen zutela, bueno, baina eske maitzako naziren. Orduan, saldu nahi dute, esaten duzu bezala, edo zer gauzek balioko lukela, zergatik berai ez zeudela, kontraterrorismoa eta relatu hori zahartu nahi dute. Baina eske,
hori oso grabea da. Zeren, norbait balin badao deitua, giza eskubideak errespetatzea, hori estatua da. Estatuak izan behar du garantea giza eskubideen errespetuarena. Eta esaten duen, esatiken belok, izan zen, ministro de Interior y Justicia. Bai, bai. Eta tipok, arrokeri guztikin hor, abendon jata botatzen duen, ez? Hori bazekiela. Ez que da, ez da ginola esan ere. Da, judikatura beak ofizioz ez ditu hasi gauzasko. Dana oztopatu da, ez? Eta gure existentzie erabat ukatu nahi izan dute. Eta oraindik ere, zenbait eta zenbat zehatu nahi dute. Mikel Zabaltza, ez? Bai. Mikel Zabaltza oraindik Estatu Espainolak ez du aldatu bere bertsio ofiziala, eh? Jarraitzen du esan ez, ezea Ibaira bota zala eta nitxoko zala. Osea, diren, baina hor... Terrible. Baina gauza horiek Euskal Herriko gizartean edo... Zorain oso horretuta, ustut, hor kontakizunaren leia hori galduta dutela Euskal Herrian, zentzu horretan. Bai. Euskutan, porque, nik ere, mi burua galditzen dut, zergatik dute orain hori. Ba, baldintza batzuk sortu direlako, egia da, azken urtetan, ba, fase berri batean gagoela Euskal Herria, eta den ziklo armatua bukatu zenetik, eta hor, ere, perspektibak ikusita, badagoela eta oso ongi errotu dela Euskal Herriaren gizarte osoaren gehiengo zabal batean gatazkaren ondorio guztiak era integral batean jorratu behar direla. Biktima guztiek edozein epealditan izan da ere eskubide guztiak izan behar dituztela. Eta diskurtso hori badagoela, eta hori da, gero eta kontsentsu zabalago bat. Gertatzen dena da, inertzia batzuk daudela, ba hor, diot, Estatu Espainiarratik datorren, bueno, ba, estrategia luze hortatik, eta gero hemen ere, ba, gure, bueno, zailtasun administratibo honekin, ez, ba, bi Ego Euskal Herria bi administrazioan gaudela, Ipar Euskal Herriari buruz ez dugu ezer hitz egin, baina hor ere beste realitatea bai. Dago, eta gauza asko eta giza eskubide urraketa asko egon dira, bai, eta asko. Lotura asko dituenak ere bai, ba, Ego Euskal Herrian gertatu diren gauzekin, eta bar. Baina uste dut ere hor, gizartea erakundea baina asko aurreratuago dagoela kontsentsu batzuetan. Frankismoari dagokion errepresio guztiarekin badago kontsentsu zabalago bat, transizioa eta ondoren urtetan ere bai. Baina erakundetan dauden interes horiek eta hor aipatu behar da, ba, PNV-ren jarrera, izan ere PNV EAen, autonomikoan, behintzat denak kontrolatzen duelako. Eta orduan memoria eta kontakizuna irakurtzen du oso era interesatu batean, eta leia politiko partidistan ulertzen duelako ez. Baina gizarte askoz aurreratuago dago horretan. Eta ez dut askoz memoria integral aldeko diskurtso bat dagoela Euskal Herri osoan, eta hori pizkanaka itzeretik argira ateratzen da eta islatzen ari dela memoria politika publikoetan ere bai. Eta honaino heldu garela, ba, eta hori ere aldarrikatu behar da norbanako eta herri eragile askoren oztopo guztien gainetik hor egoteagatik eta jazarpena eta kriminalizazio eta oraindik egun badagoela memoriaren kriminalizazio mehatxu hori etengabean, eta ala eta guztiz ere, lortu da, hegemonikoa ezen, sistemak hegemonikoa bilakatutako diskurtso horren aurkako, bueno, sortu da, ba, beste kontsentsu bat gizartean, eta hori nabaritzen dela. Eta jende guztiak ulertzen du, eta jende guztiak horren ulertzen du, tortura sistematikoa izan dela, eta ordan horri eman beharko zaiola, bueno, eskubide eta aitortza ofizial bat, eta horrek irakurketa politiko bat ekarriko duela, eta gatazka politikoa negazionismoan bizi izan gara urtuen luzez, baina zentzu guztiek adierazten dute gatazka politiko bat egon dela. Hain zuzen ere, nazioartean dauden gatazka
parametro estandar horietan. Hau da, hemen, horregatik oso interesantea da egitea konparatiba hori munduan zer dauden gatazka politikoen konponbide prozesuetan. Hemengo salbuespen egoera hori ba oso berezia delako. Baina gero, ideia hori ere positibotzat hartuko nuke eta garaipen txiki bat bezala, gizartean badago lerrotuta memoria osoaren eta memoria integralaren diskurtso hori. Bai, obintzat asko egita, gelditzen da oraindik egiteko, nik esango nuke, igual pesimistagoa naiz, ez dakit. Ez, agian. Izan leike. Baina, bueno, zeren, badaude gauza batzuk, zuk esaten zu, ez da, gatazka politikoarena, oraindik hori tapatu bezala egin nahi dute, ez? Gatazka armatua bakarrik izan baldin zuzela. Gatazka armatue, gatazka politikoaren beste zea bat ez baldiz bezala. Osea, zer ikusi ez baluke bezala gatazka politikoak, ez da? Eta hor dut, torturaren agertatu da, txostena eginda, bale, utzi dezagun, oso interesante utzi dezagun kajoian. Lehen lehendakaritzatik zehon gogor institutua eta hori edanak, eta horrein bigarren planora batera pasadute, gauza gainditu eta baldego bezala. Berez gatazka politikok indarrean jarraitzen duenean, eta herri batek eskubidea eduki behar duenean, oraina nola jorratu nahi duen erabakitzeko. Justizia batek aldatu beharra daukenen, eta ezin duren zigortu biktimario batzuk, bere, osea, eregaren pixi guzti haien gain jarriz, ezta? Eta gaina, alako praktika bengatibo bat bezala, ez? Eta bestek impunidadekin usten dituenen, ez? Lehen esatzen duena, ezke, ez ofizioz, ez inungo erata, ez da sekulan judizialki jarraitu tortura kasorik, eta iritsi diran gutxi horiek, asko atzera bota dituzte, eta azkenean epaitzera eta sententzia egitzera jundien gutxi horiek, gero zera indultoa jaso dute, ez? Eta nik usteet, hori, horren diken asko daukagula, justiziaren paperaren errelatoa edo memoria badagoela horrein dik zer egiteko, ez da? Asko egin dela, bai? Asko dagoela egiteko irutze zait, horrein diken. Eta hori, ezke, gaina ezkerra abertzalei eskatzen zaio, esantzuzu gaizki ontzala, esantzuzu damutu eta zelutera eskazazu ebarkazioa, egintzazue, bestea. Eta beste biktimereni, etzai, ezer eskatzen. Osea, ezer okerrik egin ez balute bezala. Bai, claro, eta egoera horretan, eta bestut komentatu dugula, aldaketa bat egon ikusi aitekela asko dagoela egiteko, baina perspektibarekin ikusita oinarri sendoak daudela, hemendik aurrera erronka zeintzuk diren ikusteko edo ez. Orduan hor, zeintzu batean Gasteiz mailan somatu du adibidez, fase berri batean sartu garela memoria herri eragileak, horren badakizu martxoan hiruko sarrazkia izan zen Eliza, horren bilakatu behar dela memoria zentro batean. Bueno, nazioartean gauza hauek ematen dira, baina horren baneko pionera izango da Gasteizen abian dagoen prozesu hori, Eliza hori memoria espazio batean bilakatzeko. Eta gainera horrek isladatuko da, beste proiektu batzuetan, ere Donostian La Cumbre jauregian sortu behar den proiektu horretan, edo Ezkaban, edo etorri dut daitezkeen beste egiten. Eta orduan hor, partida berri bat jokatzen nahi gara, herri memoria eragileak, ez? Eta inoiz egon ez diren erakundeetan dauden PNV, PSOE horiekin, ez? Horren, elkarlanean aritu behar gara eta hor kontraesan asko sortzen dira, baina izan ere, inoiz egon ez diren horiek etortzen ari dira memoria eremu hortara, eta orduan, fase berri bat dago, kontraesan ez beteta, baina hori ere kontakizunaren parte bat da. Hau da, guk askotan esaten dugu Gasteizen, martxoan hiruko memoria ez dela
1976ko gertakizunen argazki estatiko zahar bat. Ez, Martxoaren 3ko memoria ere bada urtez urte manifa guztietan 47 urtez memoria bizirik mantendu duten eragile guztien memoria eta memoria hori lagundu duten borrokara aldatzaile guztien memoria ere bada. Gasteizen ulertu zelako eta ulertzen da horrela, zorionez, Martxoaren 3ko erreferentzialtasun hori ba, egungo, eguneratzeko, ba, garaiko egokitzeko borroka guztiak. Eta horregatik, ba, urtez urte, ba, ba, feminismoa, intsumisioa, antirepresioa, lagundu dute Martxoaren 3ko sarraskiaren salaketa. Eta hori orain, memoria, Martxoaren 3ko memoria, ez da 76ko memoria da, memoria bizirik mantentzeko egin diren gauza guztien memoriak, ez? Eta hortara etorri dira orain oso berandu erakunde horiek, ez? Orduan, hor gaude fase berri batean eta erronka niretzat da alde batetik hori kudeatzea kontraesan horiek eta barne kohesioa mantentzea hor beti egon den jendearekin, eroso sentitu behar da fase berri hauetan. Eta bestetik uste dut Euskal Herrian zehar daudela gertutasunetik tokiko proiektu asko, memoria asko lantzen dela Euskal Herrian, herri txikietan, tokiko 0 kilometroko memoria, ez, asko egiten dela, eta agian ez dago elkar ezagutza bat, eta saretu eta indartu beharko genukela, gehiago, ariketa horiek jakinda, estatuen bertsio ofiziala mustro erraldi bat dela, ez, eta horren gure tresnekin eta azpitik, gora, gertutasunetik, saretzen, ariketa ezberdinak egin, ez, gaur ari garen bezala, eta herri-zerri, tokiko esperientzia asko dela, eta hor gure indargune bat izan ditekela, ez, hori saretzea, eta lasaitasunez, ba, eraikitzea memoria, eta egokitzea gariko eta herri bakoitzeko errealitateari, ez. Bai. Oso interesantea komentatzen duzun hori dana eta oso beharrezkoa eta gainea lan asko egiten ari da, jende asko ari da lan asko egiten. Eta nik uste da baita ere, pertsona asko lehen lozorroan bezala egon zirenak, ez da, jabetu direla zertarainoko garrantzia duen jakitea zer gertatu zen. Ez? Ulertzeko gauza asko eta aurrera begiratzeko garaien, ba, esateko eske ni hemen dator, ni honekin nator, ez? Hau gertatu zalako, hau egin zigutelako, hau egin genuelako, hau garelako, ez? Eta badaola, gero eta kontzientzia gehiago memoriaren garrantziaz eta egiaren garrantziaz, egi argitara eramatearen garrantziaz, eta orain dela 20 urte edo 25 urte, ba, agian lozor hortan zegoen pertsona hori, ba, gaur egun esaten dutela, bueno, ez? Eta eskertzen dutela egiten ari den lan hori, eta asko kolaboratzeko prest, eta kolaboratzen dutela, eta sare garrantzitsu bat dagoela, ez da? Bai. Bereziki ulertzeko, orain aldian aritzeko tresna bat dela memoria, eta, bueno, gaur, bizkat, igual, mezu horrekin, igual, amaitu dezakegu, jendea, ba, animatzea, ez, ba, tokiko memoria hori lantzeko, elikatzeko, euren auzotan, euren herritan, eta, bueno, gaurko saioaren izenburua zen hori, ez, iraganeko memoria, etorkizuneko kontakizuna, eta gaurko borroka dela hori. Eta beste borroka frente bat dela, beste tresna eraldatzaile bat dela memoria, horren aldean eragiteko, ba, komentatu zuen, ez nondik gatozen jakiteko, eta, bueno, eta ulertzeko nun gauden, eta bereziki ba, aurrera egiteko. Eta, ez dakit, ariketa hauneko gauza asko ez ikutu ditugu, eta, bueno, denbora luzago eman dezakegu honekin, ez dakit, omeitzen, ez, amaitu dezakegu ja, ez, gaurko ariketa zekin dut ikusi duzun, zerbait bukatzeko zer egin bai, zenuke. Bai, inik agian, hola, gehitu konuke, esatea, bizikidetza demokratiko bat lortu nahi baldin badugu, memoria elementu oso importante badala, ez da, eta beste askoren artean, ba, bai, garrantzia handia duna, ez. Ba horrela, amaituko dugu gaurko iratzarkafeak egitasmoaren saioa. Bueno, espero ezagun memoria ariketa hau, bueno,
interesantea izatea zuentzat, eta esan bezala, ba, animatzea zuen herritan eta auzotan, ba, herri memoria hori gertutasunetik elikatzera, eta iraganeko memoria etorkizuneko kontakizuna denez, ba, gaurko borroka hori aritzea. Eta mila esker ere, Iratzar kafeak antolatzen duen lan talde zoragarri honi, eta ba, hurrengora arte, eskerrik asko, Pilar. Eskerrik asko zuri eta eskerrik asko hau albidetu zuen nahi. Eskerrik asko.